Etako herri desberdinetan epaiti gorenak emandako sententziaren kontra eta independentistak, katalan independentisten askatasuna eskatuz egin diren mobilizazioak, baita ekintza simbolikoak ere. EH Bilduk bat egin nahi du guzti horiekin, sentimendu horrekin, herriaren sentimendu horrekin, eta hemen gaur Azpeitian egin den bezala, alkatetza dugun hainbat herritan, xingola horiak eta ikurrak jarriko dira elkartasuna, gure elkartasuna adieraziz, eta katalan independentisten askatasuna esigituz. Gorenaren sententziak eta horren ondoren PSOEk, PPek eta Ciudadanosek izan duen erreakzioak agerian utzi du Espainiako estatuaren izaera nolakoa den hartu duten norabidea involuzio demokratiko batetara, antidemokratiko batetara garamatzan involuzioa da, hori da bidea, Espainiako estatuak ez dutu beste erantzunik ematen 145. artikulua ezpada, segurtasun legea ezpada, atxiloketak ezpadira, eta Katalunia poliziez betetzea ezpada. Hori da haien erantzuna. Eta tamalez, duela hilabete batzuk progresismoz jantzi zen Pedro Sánchez bera, gaur egun bandera espainolaz jantzita ageri zaigu, eta Espainiako eskuinaren diskurso guztia bereganatu du eta berarentzat hartu du ere, ez. Estatu gaietan dudarik ez dago eskuinak bat egingo duela, elkarrekin aritzea erabaki dutela, involuzio antidemokratiko horretan eta Espainiako batasun sakrosantu horren izenean aurrera egiteko asmoa dutela eta indar politiko eta ekonomiko eta juridiko guztien alde jotzeko asmoa dutela eta herriaren kontra eta herrien nahiaren kontra. Haiek eskuinak bat egiten badu, guk ere indar soberanistok bat egin behar dugu, nahita nahi ez. Gure herriaren burujabetza eta autodeterminazio eskubidearen alde egunero lanean ari garen guztiok abisu moduan interpretatu behar dugu gertatzen ari den guzti hori. Demokrazian sinisten dugun herritarrok guztiok ezin dugu ez ikusiaren egin eta gure herriaren eta gure eskubide nazionalen, politikoen eta sozialen etorkizuna jokoan dagoelako horren alde egin behar dugu, batuketaren alde. Indarrak batzeko unea da, esan dugu soberanistok, indarrak batzeko unea da eta norabide bera hartzeko ordua da. Hemen ere Euskal Herria Bilduk eta RCek egin dugun bezala. Zeren elkarrekin arituta bakarrik indartsuago izango gara, gehiago izango gara eta hori da daukagun bidea aurre egiteko Espainiako involuzio horri. Beraien murrizketei eskubide sozial, politiko eta ekonomikoi ezarri nahi dizkieten urraketei ere hori dugu bide bakarra aurrera egiteko. Ahalik eta indartsuago izan behar dugu, indartsu giran istok, eta horregatik babes independentista eta soberanista inoiz baino beharrezkoa da une honetan. Beraz, erabakitzeko eskubidean sinisten dugun herritar guztiok zerbait egin behar dugu horren alde, ezin dugu begiak itxi eta ezin dugu ez ikusiarena egin gertatzen ari denarekin. Alderdi handiei eta botere faktikoei eta estatu espainolari ezetz esan behar diogu, hau ez dela bidea. Ez dugula hau onartzen modu librean bizi nahi dugula, modu librean erabaki nahi dugula eta demokrazia, benetazko demokrazian bizi nahi dugula. Guzti hori adierazteko, guzti hori azaltzeko, bihar Donostian aukera paregabea dugu, gure esku dagok konbokatzen duen deialdi horretara joanez.